Kaixo lagunok hemen dakarkizuet. What the fuck. Penaltika 2004 minijokuetan, eta jokatzera joango gara ia irasteko gai garen ala ez. Joango gara Japoniarekin nahi darako eta listo. Bueno, kenduko dugu musika apur bat eta jarraituko dugu. Eskumara orantze eta toke txiki batekin ondo. Batzu da espertzen eta joku hauek jolazta gogoko ditut. Bueno. Erdira, era suave eta hola. Horra. Gutxigatina sartu digute. Horra. Horrela. Tak. Eta hola. Ai, bueno, mentxete azten goaz. Ui, ala oso ondo. Gara mugituko. Hiru puntu taleanengoak haituko dugu. Bera eta gogor gainera. Las. Ez gara ez da mugituko. Arbegin alditu da. Maz. Hora. Taka. Bitik bi. Itu zertarako. Dira baten txerdiarekin. Ai. No, bueno. Bueno. Potentzia gehienekin. Pon. Eta listo. Gelditu dugu. Jarraitu dugu. Eta hola. Eta galditzen dugu. Tikitaka Salinas. Ai. Jokua oso simplea da, baina bueno, zingo diogu. Denboron pasatzeko entzat ondo dago jokua. Gora eta hor. Gelditu egin dit. Horra. Ui, gutxigatik. Hartzen bat ja irabazita. Suave. Dugun ahi Kolombiaren kontra. Ora, suave, taka. Gola. Ez gara ez da mugituko. Oso no. Bera. Bera udatxe beste opzio bat da. Gelditu da.
bere eta gogor gaina da. Eta hirugarrena. Handitu da. Hola. Gelditu da, hau zeno. Hor. 5-0. Bat. Saitu berriro ere. Zeturetzen gora. Taka. Gol, hola. Ez naiz ez da mugituko. Tri, horra bera. Eta gelditzen gu. Zuen aman errita gol. No. Gorrondara basatu gara. Eta horra. Kanpora dago. Erdira. Eta hor. Ya mugitu, Justo gelditu ditugu. Final erdiak. Hora mugitu gara eta gelditzen dugu. Vale. Baina aldiz joratuko du. Uruguairen kontra. Eta hola. Ez da mugituko zertarako. Eskubira, ora eta tak. Panenka moduan. Eta hola. Hasita dago. Ai, gotxegatik ez dugu gelditu. Ora. Panenka moduan. Tak. Ostabi. Eta gelditzen dugu. Ez da nulertzen da zer gaitik bi aldi zegoen kontra. Bueno. Eta hola. Zertapur batekin, baina hola. Eta geldiketa. Eskuna. Relatakaz. Suave eta hola. Zientzia eroten zuen bota. Jo, ez nolako gola. Bueno. Ahora. Tak. Gola. Ez gara ez da mugituko zertarako. Gol bat sartu. Eta geurea da. Baina, bueno, ez gara ez da mugituko. Tri. Plas. Hola. Mugitzen gara horra eta geldik eta... Vale, en final erdiak. Horazaren kontra. Horra, tak. Dare mugitzen gara eta gelditzen dugu.
Artillero, dale fuego. Eskontzen zaigula pastelero. Nora ez da mugituko. Oso ondo. Taka. Horrein bera. Eta galdeik duta. Hora despistatzeko. Taka. Galdik eta ikaragarria. Aldiz jugando dut. Horrez dikuste ez da bezia. Plaka. Eta galditzen dit. Nik aukera badago. Eta erdintzen gaituzte madarikatuak. Eta hola. Joder. Eta ezin dugu gelditu. Eta hola. Joder. Parekatuta dago, Eta hola. Duratzen zaitik biti ere inberdiren. Ez da mugituko. Eta finalara Argentinaren kontra. Taka. Hola. Eta gelditzen dugu. Eta hola. Eta geldik eta ikaragarria. Horren da, hongo da kanpora. Eta hola, what the fuck. Zer raroa. Gelditu ikaina. Sobe gota. Utsegatik. Eta gana. Da gelditzen dugu. Eta irabazi dut hau izen da dena lagunok urrengor arte.